EAJ indartsu itzuli da Eusko Jaurlaritzara. Hainbeste inkesta aurreikuspen eta hautesporren ondoren, orain badakigu zein den EAEko politikaren argazki erreala. 2009ko karikatura hura ordezkatzera datorrena. EAJ garaile atera da EH Bildurekin zuen leian. 6 eserleku eta 107.000 botoko aldea atera dio koalizio soberanistari. PSE-ri eta PP-ri koske ginez eta abstentzioaren mamua saiestuz lortu ditu emaitza horiek EAJ-ak. Halare, 2009an baino bozka gutxiago atera dituzte jeltzaleek. Baita PP-ek ere, eta zer esanik ez PSE-ek. 106.000 boto galdu dituzte sozialistek. Nekez aurkitu daiteke halako hondamendirik sozialisten historia elektoralean. EH Bilduri dagokionez, aurreikuspenak oso goian jarri zituen Laura Mintegi buru duen koalizioak. Eta ulertzekoa da nolabaiteko zaputzaldia izatea emaitzokin. Dena den, hauteskundeen historiari begiratuz gero, EH Bilduren emaitzak oso onak dira. 2009ko datuekin konparatuz gero adibidez, bakarra izan da gora egiten. Ea Aralar eta boto baliogabeen batura baino, 77.000 boto gehiago atera ditu koalizioak. Indar soberanisten metaketak goia jo duela dirudi, eta ikusi beharko da EH Bilduren baitan dauden alderdiek zer estrategia hartzen duten hemendik aurrera. Legebiltzarreko eserlekuei begira, EAJ oso egoera erosoan geratu da. Ez dirudi gobernu akordiorik edo legegintza hitzarmenik egingo duenik. Ez du horren beharrik. Batekin edo besteekin akordioak eginez gutxiengoan gobernatu ala izango du Iñigo Urkullu. Urkulluk esan du krisi ekonomiko hau gainditzea izango dela legegintzaldi honetako bere lehentasuna. Dena den krisi ekonomikoak ezin du estali Euskal Herritarrok azken hamarkadotan izan dugun behar nagusietako bat, bakea eta normalizazioa lortzea. Bakegintzan aurrera egiteko aukera paregabea sortu zaigu. EAJ-ak eta EH Bilduk elkar hartuta egin behar dute bide hori. Batetik, haieteko bigarren puntua aktibatzeko, Espainiako gobernuak etarekin hitz egin dezala. Bestetik, elkar bizitzan eta berradiskidetzean aurrera egiteko. Indar politiko nagusiak ordezkatuta dauden erakunde bat bai daukagu orain. Beste kontu bat da burujabetzaren arloa. Hor EAJ eta EH Bilduk ez dute bat egiten ez azalean eta ez mamian. Hala ere, burujabetzaren gaia legegintzaldi honetan mai gainean egongo da, hala beharrez. Faktore exogenoek, kanpoko gertaera garrantzitsuek eramango dute eztabaida legebiltzarrera. Gainean ditugu Kataluniako hauteskundeak eta hortik atera litekeen prozesu independentista ere bai. Eta gero eta gertuago daukagu Eskoziako erreferenduma. Legegintzaldi hau murrizketen legegintzaldia ere izan liteke. Garai atera den alderdiak berak esan du murrizketak egingo dituela. Ajuriaeneara iristen denean, aurkituko duen zulu handia aurre ikusita. Ikusi beharko da murrizketa horiek nola eragiten dieten herritarrei eta esparru sozialei, eta zer babes izango duen EAJ-ak zenbait politika egiteko. Garbi dagoena da herritarrek ez badute murrizketarik nahi justizia sozialaren arloan, izan Madrildik edo izan Gasteiztik etorritakoak, haiei aurre egiteko ezin direla bakarrik erakundeetan oinarritu. Bai lehen, bai orain eta bai gero, eskura duten tresna baliotsuetako bat erabili beharko dute. Kalea eta mobilizazioa.